Intsektu espezie asko daude, batzuetan eltxoekin nahasten direnak. Lehenengo gauza, hauek bereizten ikastea izango litzateke. Kironomidoak eta tipulak ez dira eltxoak, baina anatomikoki antz handia dute. Eltxoek eragozpen larriak eragiten dizkiete herritarrei, baita etxeko animaliei ere, baina batez ere gaixotasun garrantzitsuen bektoreak dira. Hala nola, entzefalitisa, mendebaldeko niloren birusa, malaria, dengea, zika edo chikungunya. Tigre eltxoa, Aedes albopictus, bektore egokia da azken 3 gaixotasun horietarako. Espezie asiar inbaditzailea da, eta Iberiar penintsulako eskualde askotan finkatu da. Hala nola, Katalunian, Valentziako erkidegoan, Murtzian, Andaluzian eta Kantauri itsasoko zenbait eskualdetan. Espezie horrek nahiago ditu hiri inguruneak. Normalean, bide publikoko enbornaletan erabiltzen ez diren iturri edo urmaeletan hazten dira, baina batez ere, jabetza pribatuko eremuetan. Espezieko haztegien 160 baino gehiago biltzen baita bertan. Tigre eltxoak ur bolumen txikiak baino ez ditu behar ugaltzeko. Besteak beste, zuhaitz enborren zulo batetik, botila edo bidoi ireki batetik, erretenak beteta edo animalien edontzietatik. Prebentzioa oso garrantzitsua da, eta ingurune pribatuetan ugaltzeko guneak ezabatzea ezinbestekoa da tigre eltxoen populazioa kontrolatzeko. Udal eremuan, larbak bide publikoan tratatzeko hainbat kanpaina egiten dira, baita etengabeko zaintza ere, intsektu helduak harrapatzeko tranpak erabiliz edo obiposizio tranpetatik datozen arrautzak zenbatu. Tigre eltxoaren aurkako borrokan, herritarren kontzientziazioa ezinbestekoa da. Elkarrekin arazoa gutxitu dezakegu.